Barakaldoko beken final hartuko duen tokian bertan aurkezpen ekitaldia egin dute. Sortzi finalistak izan dira aurkezpenean eta gure Josebak bertxolari izandako dako gazte neka ezinak. Galderak egin dizkie, baita bertxotan jarri ere ez harretarik bi azte den faltan, gaur beken sartu dire, bertsolariak, haundia eta hotza dago, gaur bek, jenderik gabe, ze sentitu duzu, sustrai eh? hemen sartzerakoan. Bi sensazio ez, batetik oroitzapen nahi zaizkizu, lehen egondako dako tokira beti esaten da hiltzailea boltatzen dela krimenaren tokia, ba, guri antzeko zerbait gertatu zaiguar. Eta bestetik, ba, badat horrela eguna, eta, eta bueno, ba, kokatzen joateko eta mentalizatzen joateko ba, oso ongi da. Txapelduna, txapelaren bila joanen da, pentsatzen dut. Bai, nolabait e, aurrera egiteko modua, bueno, elburu bat jartzea da, ez? Eta egia esan, txapela ez da elburua. Ba. Elburua ba da saio alik eta onena egitea. Eta elburu hori bete ezkero, ba, bueno, emaitza izan liteke txapela, edo izan liteke, e, ezagit beste postu bat, ez da? Azkaneko finalean amets txapeldun orde, aurten txapeldun? E, ez, ez dut uste. E, izan liteke, ba, sortzi finalistetako bat nahizelago, eta orduan sortzio aukera berak ditu dalako, baina Ola erantzun da, ba, sortziren proportzioan nahiko aukera txikia da. Ez, nervioso ez, gehiago, bueno, e, hola, da agertzen eta, bueno, pixka eta raroak dira aurreko egun hauek. Baina, bueno, nik badakat guztuan abil bertxotan eta bai badaka konfiantza ondo egiteko. Amairu mila bortzeun lagun hemen ez duei begira, alako plazarek ez da Euskal Herri osuan. Eta eskerrak, alde batetik. Baina, bueno, nik uste beste guztiak daudela, ezta, da? Askotan badirudi hau dela bersolaritzaren zatirik handiena eta hauek laurten behingo egun bat besteik, ez da? handia eta berezia, baina eskerrak beste plaza asko duen. Aitor, horzta espero zu finaletik? Bueno, ba, saio hon bat, edo zen gauzan gainetik, eta gero ba, aurreko finaletan bezala giro aparta egotea, eta ba, mugarri bat izan da hilea baita ere, ba, beste final batzuk izan diren bezala. Mm -hmm. Topikoa da igual, baina gustora eritzea hori, sufrimentu, kako txartuko sufrimentu hori ba, ondia ez izatea, eta ba ukitzea badakite egun oso askatze asko dala baina bueno ba bi hiru hor gustora esana zer nabilen eukiko banu ba bueno hori izango litzake itzela Guain e, Igor bertxotan eta gozatu dut, haunitz, zure bertxoekin, eta usartuko nintzak erratera, zuk ere gozatu duzula, momentuz, ezta? Bueno, ezkerrek asko azteko, eta bai, Bai, bueno, e, eh, horren barruan eh, beti dago sufrimentu puntu bat, baina bai, bai, orain arte ba, gauza kondo joan dira eta ondo da zenan gozatu egiten da, eta gehiago orain dit, ba, ba, bueno, txapaketa baten eh, kontestuan. Norkira baziko du aurten gotxa pela, naiz eta finalera, nik lortu txartela. Beste favoritoek daukate kartela, ziur nigan dikurrun, ibiliko dela. Nola entrenatzen da, beken kantatzeko. Gainera saio guztien antzeko. Lagunekin elkartuz lanak prestatzeko sarriago gelditu gera afaltzeko. Finalon baterako zein da sekretua. Bertan erakustea geure talentua, behar da neurria eta behar da tentua, eta aprobetsatzea gehure momentua. Itzordu emendik biastera benduren amabortzean, bertsoz gozatzeko aukera, zortze finalistekin. Barakaldotik, Josebo Alagarai, Euskal Herria zuzenean.